Euskal Autonomia Erkidegoko datuak ia uneko euna zenbatuta, iru amarre baino ez dira falta, eta hortxe dituzue portzentajeak. Euneko hogeita zazpi koma lau lortuta garaipena lortuko luke Eusko Alderdi Jeltzaleak, hori bai, bera eginda bat koma bi. Euskal Herria Bilduk euneko hogeita iru koma iru zertxobait gora. Bera eta kolpe handia, Euskadiko Alderdi Sozialistak euneko amairu koma zazpi lortuko luke, eta bera Alderdi Popularrak amar koma birekin geldituko litzateke. Ahalduguk euneko 6,9, ezkerran hitza iratzerrik euneko 5,5 lortuko luke, gora egingo luke nabarmen 3,7 justu ere, UPyD ere gora euneko 3,2 geldituko litzateke, eta udaberri europarrak euneko 1,5 lortuko luke Euskal Autonomia Erkidegoan. Azpimarratu dezagun, botoen euneko 89,7 dagoela zenbatua Arabako datuak hauetxek. Lehenengo indarra Araban Euskal Herria Bildu. Botoen euneko 19,5, aurrekoan baino 3,7 gehiago. Gogoratu, aurrekoan EA eta Aralar joan zirela, eta orain sortu edo batu dela EH Bildu koalizio honetan. Bigarren indarra, Eusko Alderdi Jeltzalea, botoen euneko 17,1, 2,5 galduz. Partido Popularra hirugarren indarra, botoen euneko 15,9, 10 puntu galduz. Hirugarren indarra, Partidu Sozialista, botoen euneko 15,1, 16,4 puntu galduz. Ondoren Podemos, botoen euneko 8,8. Izquierda Unida, Ezker Batua, Iratzarri Ekik, botoen euneko 6,2, aurrekoetan baino 4,3 gehiago. UPyDek euneko 4,5, 2,1 gehiago. Udaberri Europarrak euneko 2,8, Ciudadansek euneko 1,1, eta PACMAK euneko 1, aurrekoetan baino 0,7 gehiago. Zertxo behit falta da, baina egin kontu euneko ia euneko euna zenbatuta dagoela. Kasu honetan euneko euna doi zenbatuta dago Bizkaian, Eusko Alderdi Jeltzaleak irabaziko lituzke euneko 21,7 eskuratuta, baina hori bai bera eginda. Euskal Herria Bilduk euneko 19,8, 2 puntuta ia erdi egingo luke gora, eta gogoan izan 2009an Ezkerra Abertzaleak ezin izan zuela aurkeztu eta bere botoa Iniziatiba Internazionalistaren zat eskatu zuten, eta orduan Eusko Alkartasuna eta Aralar Herrien Europan eta Berdekin koalizio horretan bat eginda joan ziren, horregatik egiten dugu alderaketa hori. PSOEk izugarrizko kolpea Bizkaian, 14,4 galduko lituzke eta 13,5 bakarrik lortu. Alderdi Popularrak 10,10 arkere bera. Ahalduguk 6,7 eskuratuko luke, Ezker Anitza Iratzerrik 5,6 gora nabarmen eginda, UPyDek 3,1 eta Udaberri Europarrak 1,3 Bizkaia. Aztertu ditzagun honen bestez Gipuzkoako datuak. Gipuzkoan 1,89,3 dago zenbatua, lehen indarra Euskal Herria Bildu, botoen 1,11,2 apur bat behera eginez, 0,9 jeitsiz. Bigarren indarra Eusko Alderdi Jeltzalea, botoen 1,24,5, Eusko Alderdi Jeltzaleak ere apurtxo bat behera, 0,1. Partidu Sozialista hirugarren indarra, botoen 1,13,5, 12,7 puntu behera Gipuzkoan Alderdi Sozialistak, Partido Popularrak boto euroneko 7,9, 4,1 galduta. Podemos urruna, botuen 6,3 Gipuzkoan, Ezker Batua Izquierda Unida Iratzarriekik 4,9, 3,3 gora, UPyDek 2,9, 1,7 gora eginaz, eta Udaberri Europarrak 1,2. Eta ego Euskal Herriko datuak osatze aldera, Nafarroak ere emango ditugu, horre 1,87,1 dago zenbatuta, Alderdi Popularra izango litzateke garaile, doi 1,25 eskuratuta, baina 13,3 galduko luke, Euskal Euskal Herria Bilduk botoen 20,1, zertxobait gora. Kasunetan ere, Alderdi Sozialistak kolpea handia, 17,4 galdu, eta kasunetan, 2014an, 14,5 eskuratuko luke. Gero hor izquierda Ezkerra legoke 19,9 lortuta, nabarmen gora horren bestez, Podemos edo Ahalduguk 19,3, UPyDek 4,5, Euskal Alderdi Jeltzaleak 2,5, Ciudadansek 1,7, Udaberri Europarrak 1,5, Boxek bezalaxe, eta EBek 1,1 lortuko luke. Bueno, ikusi ditugu